Apa, kaixo, bitu, Luis Cañasen etiketa berria nahi zoet erakutzi, bitu, ze polita gelditu dan. Nahi izan dio omenaldi batin, txaparroi, sala behien behorra. Garai batian, bodega askotan, pieza importantia zan etxeko bat gehiago, aspektu guztitan, eta, oso maitiak zian. Lan naite zuen, behien kanpuan, matzak eta zaitzeko, garraiatzeko ere bai. Gaur egun badana oso horreixa itea furgonetakin da traktoriakin, baina garai batian oso importantia zian bodega guztitan, eta Luis Cañasen bai. Hemen azatzea txaparro, azatzea ego batzukin, nola olako indarrazekan askotan ematezun egan nahi zurain, eta hoxe da Luis Cañasen etiketan historia, gustatate izue. Eta gero debai dake txurillare bai, gerotak gehiago idala saltzen txurilla, udaran da fresko sartzealako. Luis Cañasen kasuan da biura bat, Malvasia riojana eta tempranillo txurilla. Eta hemen bai azatzea, txaparro. Gustatzen mandi man zaizue, hemen da kasu aukera, Gerarte.